Andoni Agirreko mezkortarena bordea ez da horietako bat. Izaltzekoen txarragorik. Nik izan nuen amona maitagarri bat ezautzeko aukera, eta haua oso optimista zen, ez? Beti gauza positiboak ikusten zituen, naiz eta egoera txar batean egon, ez? Beti ikusten zenion alai eta jende animatzen. Nola izango zen, iritsi zitzaionarei ere bere senarra hiltzeko garaia. Eta emakumean nahiko triste zeon, da zeon txoko batian negar-negarrez, eta iritsi zian segurukoak. Eta hasi zian, segurukoak, seguruak zer kubritzen zuen esaten. Eta, kubritzen zuela, hilkutxa kubritzen zuela, eta lorre sorta, eta hilerriako taksia. Eta, emakumeak malko tartian, antxoko batian, bapatean buru altxatu, eta zer esatu. Jo, zelako txolloa izu.